Zuk Miren 5 urte daramatzazu zahar-etxe batean bizitzen. Fredik gaur du lehen eguna, eta zure gela berean jarri dute. Miren hasita, 3 bertso 10 txikian. Naiz lehen egunetan sentitu arraro, Fredi zahar-etxe hau oso ondo dago, baietz momentu onak batera igaro, etorri zarenetik nago askoz pozago, txoriei hitz egiten gogaituta nago, txoriei hitz egiten gogaituta nago. Ni aurkitu ninduten etxean botata, Andrea hil zenetik lagundut koñaka, eta horri biltzen naiz beti tantaz-tanta, faltan botako duzu txori eta kanta, gaur ekarri dizute pajaro galanta, gaur ekarri dizute pajaro galanta. Etxe honetan gaude, 20 zar inguru, eta gela berean gaude buruz buru. Esperientzi berriak dauzkazu seguru, gau ez erromeria dugunez helburu, pajaritos dantzatzen ikasiko dugu, pajaritos dantzatzen ikasiko dugu. Neguan bizi nintzen, ta heldu da uda, infernura etorri, ta heldu zerura. Falta daukat arropa, dirua ta muda, baina zerbait sartu nun poltsiko barrura. Biagra frogatzeko garaia heldu da, Biagra frogatzeko garaia heldu da. Txoritxoa ekarri duzu antzatinko, eta bai egia da nik zaitut begiko. Oporrak hasten dira hementxe betiko, ta bihurtuko zaitut berriro mutiko. Biagraren beharrik ez duzu edukiko, Biagraren beharrik ez duzu edukiko. Marilin dirudizu, kontu
kontutan hartuta, naturan kontra egin behar dugu burruka. Azken urte hauetan nenbilen galduta, zoriontsu nintzake ez nezake uka, biokilko bagina eskutik helduta, biokilko bagina eskutik helduta.